Benetan eskerrik asko gaur hemen gurean izateagatik, plazer bat izan da zuek hain duzu ezagutzea. Eta orain hau ondo bukatzeko zuen aktuazioa besterik ez zaigu falta. Orekatek ix, mila esker eta sei orain arte bezala izango dugu berriz ere elkarra berri. Zuek ere badakizue, laizter noizbait izango dugula Orekatek ixen lan berriren baten berri. Datorren astelehenean beti bezala bueltatuko gara. Eskerrik asko, baio!